ezingo gara. Zerrenda, horreneko puntuan, urien 24an egin genuen tipurako akta, akta martzi izango nintzake, kontrakoik ez baldin dago, daketan proposamen ez badago, onartu zaren noten dugu. 24ko denok akta onartu zaren noten dugu. Bigarren puntua, gehiago da tramite kontu bat, eta plegutik pasara erakoa. Azkenean da, erakunde publiko guztiak behien zereginetan, kontuen batzorde berezi bat dena, likidazio egiteko, likidazio ekonomikoak eta barrak, egiteko eta orduan gure kasuan, horrelako behardiko mankomunitateko kontuen batzorderako ordezkari izendatu behar dugu. Lukien behin biltzen da, azkenean kontui da horkien likidazioa egisteko. Beste gabe izango litzake, kontuen batzorde berezian zestoako gararen ordezkaria izendatzeko persona. Eta logikoaz, bertako ordezkaria izan da, negu izendatuko nitzake, eta eskabat hori turnotik pasatzea. Orduan, kontragoik espaldin dago, onartu zaten ematen dugu. Hirugarren puntura pasako behar, eta hor gazteari dagokion puntua danez, pixkat aitu aurkeztu dugu puntua. Gaztematikan inguruko puntua da, eta igual sarreratxo txiki bat ingo zuen lengo batzordian leire komenta izkigun, eta noiztik handakan, udala foru jakin aremana, mundi gatorren kontu pita sarreratxoen, eta gehoz esuposago berugen. Jartzen duen arabera, 2006az geroztik Zestoako udala eta Gipuzkoako Foru Aldundia lankidetzan aritu dira. Zestoan gazteria politikak eta ondorioz gazteria zerbitzuen martxan jarri eta garatzeko. Hainbat urtetan lankidetza hitzarmenetan oinarritu da udala eta Aldundiaren arteko lankidetza. Udalari bideratutako diru laguntzak ere hitzarmenaren baitan ezarri direlarik. Joan de maiatzaren 7an argitaratu zen 2019 Foru Dekretua Gipuzkoako lurralde historikoko haur eta gazteen sustapenerako erakunde arteko sarea sortzeari buruzkoa, gaztematika izenaz ezagutzen den sarea. Dekretuak aitorpen juridikoa ematen dio gaztematika sareari. Sarea duela 10 urte sortu zen 2009an Gipuzkoako Foru Aldundia eta udalon ekinbenez. Gazteriaren lanarloa sendotu eta hobetzeko xedearekin. 2019an Gipuzkoako Foru Aldundiaren Gipuzkoako haurren, neraben eta gazteen sustapen alorreko diru laguntzak eskatu dituzten udalei, Zestoako udala barne, Aldundiarekin hitzarmena sinatu ordez, gaztematikari beren atxikimentua adierazteko eskatu zaie. Suposako lukela batzordian esantzeko bezala hori, lehenengo puntua, Zestoako udala atxikitzea gaztematikari, Gipuzkoako lurralde historikoko haur eta gazteen sustapenerako erakunde arteko sarea arautzen duen dekretuko 12. artikuluak ezarritakoari jarraituz. Bigarrena, atxikimendu horren berri ematea Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta azkena, Gipuzkoako lurralde historikoko haur eta gazteen sustapenerako erakunde arteko sareari atxikitzeak bereganatu eta eguneratu egiten ditu Zestoako udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak 2006ko azaroaren 9an sinatutako hitzarmenetik eratorritako konpromiso eta erabakia. Batez ere gazteria dinamizatzailearen kontratazioaren iraupenari dagokionez. Hori da lehen esaten zela, 2006an gaztelekua eta hori da aurrean eman alizateko Foru Aldundiakin hasi zen hitzarmen bidez Zestoako udala lanian, eta gero gaztematika izango litzake gazteriako teknikarien artean sortzean sare bat, formazioak eta dena emategia, ondoren proiektu horiek aurrean eman alizateko, teknikariak formatu daitezen, da behegin artean elkarren babesa izan dezaten, eta proiektu horiek denak aurrean emateko gaztematikan baitan sortu zen marko bat bezala, esan ez gutxi gora bera, amankomunian izango zituzten, ez dut esango, eman berreko pautak eta pixkat ipar bat markatzeko bezala. Baina arte hitzarmenen bidez inda nahi, oain atxikimentu da gazti izango litzake kontua.
laugarren puntua eta ondorengo hiru puntuak adierazpenak. Laugarrena bereziki da bakit urrutiko kontua diala, baina testuinguru ikusita eta bakit bideo bezalako udaletxe humil batek eurako erabakiak hartzea daukan eragina ere gehiago testimoniala, egitu zaigu bideo bezalako herrialde batek izan dituen hutsune, gabezi eta danak kontutan hartuta eredu batzuk izan ditula analfabetatzea den tasen igoerarekin, guretako pobrezia tasen igoerarekin, eta pentsatu dugu, holakotan nazioarteko egoera ezberdinekin elkartasuna egirazi eta haiek ere eredu bezala manga batien hartu behar diala eta adierazpen proposamen bat onartaraztea bilkurak ingoet proxea beha adierazpena beha irakurrikoet eta oskatu inako duke adierazpena. Adierazpen proposamena Boliviako estatu kolpearen aurrean. Zioa, azaroaren 10ean Boliviako estatu unionazionaleko presidente Evo Moralesek dimisio aurkeztu zuen, polizia eta militarrek behartuta. Dimisio aurkeztu baino lehen Morales presidentearen, haren gobernuko kideen eta Boliviako beste hainbat hautetsiren senideen kontrako erasoak gertatu ziren. Estatu kolpearen ondorioz, egoera honetan larria dela eta konfrontazio zibilerako arrisku handia dagoela nabarmendu nahi dugu. Izan ere, estatu kolpea bultzatu duten indarrak, errepresioarekin oldartu dira Moralesen alde antolatutako herritarren aurka. Horrez gain, nabarmendu behar da, aurreko hilabeteetan izandako hauteskundeetan Moralesek botoen 26% eskuratu zuela eta hauteskunde horiek errepikatzeko prestutasuna ere adierazi duela. Egoera horren aurrean, Zestoako udalak gogor salatzen du Boliviako estatu kolpea, deit egiten die Moralesen kontra altxatu direnei, eskubide zibil eta politikoak errespetatzeko eta gatazka negoziazio eta akordioaren bidez konpontzeko, baita estatu kolpea bultzatu duten kanpoko eragile ere injerentzia gelditzeko eta Boliviaren burujabetza errespetatzeko. Hiru, babesa adierazten die Morales presidenteari, zein El Alto eta Bolivia osoan kolpearen kontra mobilizatu diren herritarrei, eta azkenik Zestoako herritarrei egiten die Boliviako estatu kolpeari aurre egiteko antolatzen diren mobilizazioetan parte har dezaten. Hori da adierazpena. Erakundetu gudan instituzioetan ere, askotan nazioartean gertatzen den gauzak eragiten diuen, nahiz errutiko izan da, esatu dugu okia zela, adierazpen hau Zestoako udalak onartzea. Azten ditxungo gara, pixka bat komentatu nahiko genuke. Urtiko kontu dira da bai egia, Evo Moralesen kasuan, askotan habilidade bat agertzen da, eta erazute pixka bat kasu, eta berezik 2016an jakingo duzuen ezin zula errepikatu presidente gisa, erreferendum bat egintzan, zaizteko bozka. 2019an hauteskunde egin ziren eta Europako batzordeak eta beste estamentu batzuk ere zalantzak agerri zituzten, pixka bat horrean kontutan hartu da, gure postura da abstenitzia. Noski, gaudela ados, istiluak ekidizeko korpuntza batuei gauzak behar bezala egiteko eta gizeskubideak eta babesteko tekidana bai. Eta, noski, hauteskunde demokratiko batzuk egiteko ere adosen gineak, baina hor agertzen duzuten erabateko empatia eta erabateko Evo Moralesekiko pixka bat. Eta distantzia tarteko baita ere pixka azten duzun Guztiak salatzen duen estatu kolpea da, ez? Horrek da, Evo Morales nola zema demoran eta nola jartzen den ez. Ez bere politika, alegia, hori izan ditzake gauza desberdin bat. Bai, ez dago, nende bateko estado demokratiko askotan, 15 urteetan estatu buruak ere egon izan diala egia da, bertako legediak hori maila batean ez zula ahalbidetzen. Bai, eta beste leku batzutan badaude, Putin, ez egiten, baina. Ez, uste iritzian errespetagarria dela, eta orduan, oskatu gingo dugu. Adierazpena onartzearen alde, aurka,
eskaintzilua. Onartutzat ematen da idazkena. Bosgarren puntua, azaroaren 25ean, emakumeen aurkako indarkeriaren koordinazioetako izan zen. Deialdi egin zen, elkarrekaratzea egin zen erean, eta inguruan, bete beha adierazpen bat onartzea, zestoko gara bezala, eta nireak ikuretu. Azaroaren 25 emakumeen kontrako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta Zestoako udal honek bere egiten du gure lurralde, herrialde eta herriak indarkeria matxistarik gabeko gune gisa eraikitzeko ardura. Eta lehentasunezko konpromiso politikoa berresten du indarkeria mota horretako adierazpen guztien kontrako borrokan, egiturazko jatorrian eta betikotzen duen normalizazioan eraginez, ordena sozial patriarkala ezinbestez aldatzeko eta emakumeak libre biziko diren justizian eta berdintasunean oinarritutako elkarbizitza eta emakumeen eta gizonen arteko harreman ereduak errealitate bihurtzeko xede. Euskal Herrian, estadistikak aspalditik ari dira agerian uzten indarkeria matxistak gora egiten jarraitzen duela. Urte hasi denetik 3 emakume ere dituzte. Hala ere, ezin dugu ahaztu indarkeria honen adierazpen gehienek egunero gertatzen direnak, normalizatuak eta invisibilizatuak jarraitzen dutela. Hedabideek, publizitateak, telebistak, hezkuntza ereduak, emakumeen errepresentazio estereotipatua egiten dute, rol diskriminatzaileak bultzatuz. Sinesmenak, praktikak eta jarrerak ere emakumeak gutxiesten dituen ordena sozialaren parte dira. Ordena hori soziala, kulturala, ekonomikoa eta simbolikoa da. Bizitzaren arlo guztiak blaitzen ditu, publikoak naiz pribatuak, eta emakumeak genero mandatu patriarkalpean izateko asmoz, indarkeria matxistaren adierazpen guztiak erabiltzen ditu. Erailketa matxistek gero eta arreta mediatiko gehiago erakartzen duten heinean, gehienetan emakumeak berpikzimizatzeko edo erantzukizuna emakumeengan usteko errelatoekin, jendarteak irmoki gaitzesten ditu. Feminismoak erakutsi digu errealitate bat aipatzeak ikusgai bihurtzen duela. Indarkeria bere aiera guztietan, gizonen eta emakumeen arteko egiturazko ezberdintasunak mantentzeko tresna nagusietako bat den heinean ikusezin bihurtu da. Alderdi pertsonalei garrantzi handiegia ematen zaie, eta ikusarazi nahi digute indarkeriazko gertakariak arrazoi pertsonalen ondorio direla, eta ez arrazoi sozialen ondorio. Ez da nahikoa indarkeria adierazpen jakin batzuk aipatu eta salatzea. Horrelako gertakari latz bat gertatzen den bakoitzean, gertakaria eragin duten arrazoietara jo behar da, sustraia jo behar da, eta hori egitea erakundeen ardura ere bada. Zeharkako eskuartze integralak eta iraunkorrak abian jarri behar ditugu. Berbiktimizazioa baztertuta, emakumeak subjektu aktibo gisa hartuko dituzten eskuartzeak. Horretaz gain, bermatu behar ditugu genero ikuspegi ahalduntzailea barnebiltzen duen artatze sistema eta erreparazio prozesuak, bai banakoak, bai kolektiboak. Giza eskubideaz ari gara, mota guztietako indarkeriari gabeko bizitzak izateko eskubideaz, eta hori bermatzea instituzioen betebeharra ere bada. Zeregin hori gizartea osatzen dugun eragile guztiok geure egin behar dugu, hala egiten ez badugu indarkeria matxistari eusten jarraituko dugulako. Denon erantzukizuna delako bakoitzaren eragin eremutik aurre egitea. Indarkeria matxista sortzen, biderkatzen edo normalizatzen duten heinean, gure instituzio eta erakundeak aldatzea. Erakunde publikoak, kultur eragileak, hedabideak, lanarloko eragileak eta eragile ekonomikoak. Ahaztu gabe, banakakook dugun ardura. Tokiko erakundeak indarkeria matxista guztien kontra jarduteko eremu egokiak dira. Erakundeak, eskolak, aisialdi edo kirolguneak eta bat. Beti ere, jendartea osatzen duten kolektibo eta arlo guztien artean burutu beharreko lana da. Denok interpelatzen gaituen arazo soziala den heinean. Horregatik, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko egunaren harira, sendo adierazi nahi dugu Euskal Herria feminista justu eta ekitatezko baten aldeko aldarrikapena. Bide horren eraikuntzan honako konpromiso hauek gure gain hartuz. Lehenengoa, Zestoako udal honek emakumeen munduko martxak bultzatutako indarkeria matxistaren aurreko erantzun protokoloa bere egiten du. 2. Zestoako udal honek foru aldundiari eta emakunderi eskatzen die emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren alorreko aurrekontu partidak handitzeko. Berdintasun zuzendaritzak eta epaitegi espezializatuak modu iraunkorrean sendotzeko eta indarreko legeria berraztertzeko konpromisoa hartzeko. 3. Zestoako udal honek herritarrentzako eta bereziki emakumeentzako dauden baliabideen gaineko informazioa eskuratzeko bideak erraztuko ditu eta dagokion lurralde mailan indarkeria matxistaren kontrako zerbitzu sarearen funtzionamendu egokia, elkarlan eta koordinazioa bultzatuko du. Beti ere, kontuan hartuz, adin txikikoak eta biktimen seme-alabak. 4. Zestoako udal honek neskei, gaztei eta emakume helduei zuzendutako jabekuntza jarduerak abiatuko ditu. Besteak beste, ondorengo gaiak jorratu ahal izateko modu iraunkorrean.
autodefentsa feminista, bikote harremanak eta harreman sexual-afektiboak, amodio romantikoak, sexualitate libreak eta bat. 5. Zestoako udal honek nerabei eta gaztei zuzendutako sentsibilizazio eta formazio jarduera iraunkorrak abiatuko ditu emakume eta gizonen arteko harreman parekidea sustatzeko xedez. Zehazki, hezkuntza sexu-afektiboa lantzeko, indarkeria matxisten askotariko adierazpenak desnaturalizatzeko, baiezko onespena lantzeko, maskulinitate eredua lantzeko eta bat. 6. Zestoako udal honek indarkeria matxista jasan duten emakumeen erreparazio eskubidea lantzeko jarduera iraunkorrak martxan jarriko ditu besteren artean, omenaldiak, zineforumak, bisibilizazio ekimenak, kalte ordainketak eta abar jaso. Erakunde honetatik, hau da, Zestoako udaletik, borroka feministaren alde hartu dugun konpromisoa berretsi nahi dugu. Indarkeriarik gabeko gizarte demokratiko bat eraikitzeko bide eta tresna nagusia den heinean. Eta azkenik, naiz eta ja pasata dauden mobilizazioak, bat egiten dugu eta egin genuen azaroaren 25-ko mobilizazioekin eta gonbidapena luzago. Bertan bat hartu. Esa hori agazpina da, orduan, boskotuko nuke, ez da zerretik edo. Proposamena daude? Adierazpena bat esatuen emanota ditzen da, eta gero, adierazpenetan jaso duguna ere, betetzea dukigu, aztegi hori, aztegi hori, adierazpen txagoten. Bueno, seigarren puntua ere da, abenduan iguan euskaren eguna da, eta orduan, irakurketa saio desentiako saio, gauko bilkuran, eta izango nintzake baita ere, adierazpena irakurtzea euskararen eguna edo iruko egun horren baitakoa. Aurten, 60 urte betetzen dira Eusko Ikaskuntzak 1999 urtean Euskararen nazioarteko eguna abenduaren 1 ospatzea erabaki zuenetik. 60 urte igaro arren, oraindik orain, Euskal Herriko hizkuntza berreskuratzeko premia larriak bere horretan dira. Egia da, azken urteotan, lortu dugula Euskal Herriko lurralde guztietan aurrera urrats esanguratsuak egitea. Egun, inoiz ez bezala, euskaldunok berariazko erakundeak dauzkagu, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan alde batetik, Lapurdin Nafarroa berean eta Zuberoan bestetik, eta Nafarroa garaian azkenik. Baina ez daukagu hizkuntza politika bateraturik. Eta gaur-gaurkoz asko egin dezakegu hainbat eremutatik hasita. Hizkuntza gutxitu baten normalizazio prozesuaz ari garenean, bi elementu izaten ditugu beti buruan. Batetik, hizkuntza hori normalizatzeko pertsonek hizkuntza gutxitu ezagutu behar dute, eta bestetik, pertsona horiek hizkuntza erabili izateko espazioak behar dituzte. Biak ala biak dira beharrezkoak, baldin eta hizkuntza hori normalizatuko bada. Horregatik diogu lurgune euskaldunek edo arnasgune geografikoek berebiziko garrantzia dutela euskararen normalizazio prozesuan. Euskaldun kopuru handia duten herriak eta auzoak dira euskaraz normaltasunez eta naturaltasunez bizi direnak. Eta normalizatutako edozein hizkuntzak bete beharko lituzkeen funtzioak betetzen ditu euskarak herri horien egunerokoan. Baina urrats berriak egin behar dira. Lurgune euskaldunen eta arnasguneen garapen iraunkorra bermatzeko oinarriak proposatuz. Izan ere, eremu horiek sendotzean eta zabaltzean datza normalizazio prozesu orokorraren arrakasta, handi batean. Ugari dira berariazko lanketa eskatzen duten alorrak, eta horien guztien artean bada bat gizarte bizitzaren erdigunean dagoena. Ekonomia, lana eta kontsumoa biltzen dituen arloa hain zuzen ere. Gizartearen eta herritarron bizitzaren motor nagusia baita. Arlo sozioekonomikoak eta euskararen erabilerak elkarri egin behar dioten ekarpenaren garrantzia ez da gutariko inorentzat ez ezaguna. Bai baitakigu ez dela hizkuntza normalizaziorik lanaren, ekonomiaren eta kontsumoaren munduan errosakonik ez duenik. Sendoak dira, alor horretan ere, erabile nagusiak egiten ari diren urratsak. Eta horietan lehena, zalantzarik gabe, euskararen erabilera askotariko erakundeen izaeraren ezaugarrien artean txertatzea dago. Hori horrela, Zestoako udal erakunde honek honako konpromisoak hartzen dituela adierazten du 2019ko euskararen nazioarteko egun honetan. Bat, erakundeak lehentasunez erabiltzea euskara bere jakinarazpen eta gainerako erakunde, hornitzaile, zein elkarte etiko harremanetan. 2. Gure administrazio publikoaren kontratuetan hizkuntza irizpideak zehaztea eta ezartzea. 3. Administrazio publikoen kontratazioetan ziurtagiriak bikanik abai euskararik besteak beste, bateratu eta indartzeko neurriak hartzea. 4.
Euskararen erabilera sustatzen duten hainbat tresna sustatzea. Hala nola, software eta oinarrizko aplikazioak euskaraz, astialdirako IKT produktuak, .eus domeinua eta euskararen erabilera interneten. 5. UEMA babestu, indartu eta zabaltzea. 6. Urte askotako hitzarmenak sustatzea, euskarako tokiko komunikabideen jasangarritasun ekonomikoa eta egonkortasuna bermatzeko. 7. Euskararen erabilera eta presentzia bermatzea erabiltzen ditugun komunikabide guztietan. 8. Kirol arloa euskalduntzeko bidean lan egitea, federazioarekin eta tokiko klubekin elkarlanean. 9. Gazteentzako euskarazko aisialdi zerbitzuak sustatu eta zabaltzea. 10. Familia eremuetan euskararen erabilera eta transmisioa sustatzea. 11. Migratzaileentzako laguntza ildoak aktibatzea, euskara ikasteko eta euskal kulturara hurbiltzeko aukera izan dezaten. 12. Enpresetan euskararen erabilera normalizatzeko ekimenak aktibatzea, euskara laneko eta zerbitzuetako hizkuntza izan dadin. 13. Jarduera arau emailea garatzea, enpresetan euskara erabiltzeko planak indarrean jartzeko. 14. Eremu guztietako eragileekin, hau da, enpresa elkarteekin, sindikatuekin, gremioekin, merkataritza ganberekin eta beste hainbat erakunderekin akordioak lortzea euskararen normalizazioa bultzatzeko lana har dezaten. Eta azkenik, herriko gizarte eragile eta euskalgintzarekin batera elkarlanari ustea. Egia da, hemengo puntu batzuk ja aplikatzea da. Beste batzutan da. Bai, eta gero azkenean puntu gehiago, azkenean euskaren normalen baitakoak, baina 1980 udal honek hau batez onartutako ordenantzetan ere jasota daude. Daudena gehiago oso batzuk eguneratu egin dauko gizartera. Barratzeko puntu batzuk, baina asko ja praktikan daude. Orduan hori bozkatu emetu genduke. Orduan idatziaren aldeko bozkak. Hau batez. Gero, hasierako gaizterren da eta gero behar zaizkizue beste bi gai. Bat gehiago egintza arlokua eta hor azkenean besterik gabe eremu bat, auto eremuko garapen urbanistikoren baitako puntu bat da eta hori planotik pasa behar da eta igual hori da Rubenek azalduko du eta hori puntu da boskatu behar da planotik pasa behar dako eta Rubenek azalduko du. Agoteko industria gunean obrak eta amaitu dira, urbanizazio lanak inda daue eta gelditzen da udala jasotzia urbanizazio hori. Obratan hor gertatzen da San Lorentziarekoan bidea, pixkat proiektuan da zegoena baino modifika hori eta pixkat moitu inda. Eta horren ondorio bide horrek harrapatetxu bi partzela zati geldiu dira ondikan pribau bezala eta horiek udala jasotzeko komeni da. Behaiek dabilkile teknikoak eta bi partzela zilua berriro dana egin berrian iruditzate gokitu eta errexo gutxingula Javia, dana Zumaldi, modesto, zehatzia, lagapen bat egitea udalai. Eta amigo teknikok eta gero errexo ikuste dugu, tramitazio errexo izateko. Orduan da, partzela bat 403 metro karratukua, eta bestia 412 metro karratukua, eta orduan eskatzeana da, alkatia sinatzia lagapen hori jasotzeko itia. Izango da doainik eta udalak bakarrik jasoiko dut. Hoxe, bereztia. Zerrik gana azkeko duko zikloa guzintzen usatu urungoako adibidez? Otrabite usadarako asa ezue? Claro, teknikoa behina bialdude nahi dile udala jasotzia urbanizazio hori. Eta, gelditzeana da terreno pribau bat kaminua harrapatzeu da. Eta hori zuzendu inbertzan. Eta, nahi dile jain eta errexena daude. Asuntua iztia. Eta gelditzan fleko hori bakarika. Bi aukera zituen bat, bi partzelazioa berriro egitea, eta hori handerreko beto jakingo, horrek luze joko lukela, eta hori errexena eta legalkide inekena da, beharik utzi gratis entrega horiek bolu bezala, eta hori ezean modeston izenian zaudek, bi partzela horiek entrega horiek eta hori pasaile teknikoak, hau esanez, hau pasazatzue berdeuta zehara emateko. Sinatzea jasotze deula gerratiz, ez diula bezareko zako baina. Behin-betikoa, ja. Hau ez da egitea buskatu inberran, eta baina da, buskatze dut dago nago batez, onartuta egiten da, sonura publiko
hori da. Bai, da, etzako komeni berriz hori ilustratzea, parzelazio zuak egiten guztioa da, publikoa berdana, lur publikoa izan berdula eta bidea lur publikoa berdu, beraz. Bai, eta beste puntua ere da, hau igual ez da boskatu behar, pentsatu dut igual egokila izan daiteke da, plenuan irakurtzea, eta plenuan honen konstantzia gelditzea. Kokapena da, zestua dago, bi herriekin zeinietuta, Sahara eta gero Palestinako Birzeit herriarekin zeinietuta, zeinietziko 2009an egin zen, hau batez, ekitali baten bitartez, gurutako zeinietze bat izan zen, Erostu ekimen ezberdinak egin izan dira, herri ekimen bat ere bazegoen, garai hartako alkatea ere Palestinan izan zen, Palestinako Birzeiteko alkatea ere zestuan izan zen, eta bain 10 urte bete dira. Honen arira, Euskal Herrian gaude bi herri, Palestinaren zeinietuta, Nafarroako Arbizu eta Zestoa, eta orduan, justu Arbizu 15 urte, Marda herriarekin, eta 10, eta sakanan, eta bat esango ekimena izan da, iniziatiba bat antolatu da, Ostialeako, eta ekimen horren helburua da, bakizue, Euskal Enpresa garrantzitsu batek, KAFek, lurralde okupatuetanko proiektu handi bat eskuratu dula. Orduan, baita ere, KAFek enpresaren baitako enpresa komiteak ere hori akreditatu egin du batez, sindiatu guztiek bat egin dutelarik, eta segila da, KAF zelako enpresa batek Euskal Ekonomiari egiten dion ekarpena importantia da, baina kontua da, askotan ekarpen horiek nola egiten dian, eta nazioarteak debekatutako hainbat gauzak hor daudela kontuan hartuta, oso guztien agentik, ekonomikoak importante izango baldin badera, behitzen zaigu, ez dela zilegi, eta horren beste adierazpen bat, ekimen bat egingo da toran Austrialean, Altsasun, eta ekimen hortara egongo gea bi alkateak egon didatuta, eta adierazpen bat irakurriko du, bi alkateok, ekitaldioetan, pentsatu plenuan adierazpen irakurtzea, beste gabe irakurri. Esan behar da hemen aipatzen dian, bukaen aipatzen den neurri horiek ere, bere garaian zenidetze prozesua mantzainan guadak hau batez onartu zitula, orduan izan dutzen beste gabe irakurri ingoet, eta ikitzi ezberdin bale edo. Orduan, Zestoa eta Arbizu, Birzeit eta Marda, Euskal Herria eta Palestina. Zestoako eta Arbizuko herrien ordezkari garen alkateek gaurko egunarekin, azaroko 29, Palestinaren aldeko nazioarteko elkartasun egunean, lehen egita den, esarka beroa helarazi nahi diegu, herri Palestinarari. Eta bereziki, gurekin, Zestoa eta Arbizurekin, zeinieturik eta herrikieturik dauden Palestinako Marda eta Birzeiteko herritarrei. 2005an, Arbizu, Mardarekin eta 2009an, Zestoa Birzeitekin zeinietu ginen. Bere buruaren jabe izan duten bi herrien arteko elkartasuna adierazi eta herri bezala dagozkigun eskubideak borrokatzen jarraitzeko. Oinarrizko 3 helburu ardatz harturik: lurra, justizia eta askatasunari. Urte guzti hauetan, Israelgo estatuak, Palestinar herriaren aurka ezarri duen apartheidak, okerera baino ez du egin. Lurren lapurretak etengabe onditzen eta bizkortzen doaz. Israeldarren legez kanpoko kokaguneak egunetik egunera ugaritzen doaz, eta Israelgo estatuaren impunitateak ukigabe jarraitzen du. Egoera lazgarroaren aurrean, herri palestinarrak, 2005an nazioarteko komunitateari, Palestinaren okupazioarekin aberazten ari diren Israelko estatua eta nazioarteko enpresen aurkako neurriak hartzea eskatu zuen, harik eta Palestinarren giza eskubideak errespetatu arte. Horretarako, okupazioarekin amaitu, eskubideen berdintasuna ziurtatu eta Palestinar errefuxiatuen itzulera baimentzea helburu hartuta. Gaur egun, egunka enpresa, instituzio, unibertsitate, elkarte, sindikatu, alderdi politiko eta persona entzutetsu dago mundu mailan kanpaina honekin bat egin duena. 2012 urtetik aurrera, Euskal Herriko hainbat udalek bat egin genuen BDZ, boikota desinbertsio eta zigorra, kanpainarekin. Herri Palestinararen giza eskubideak eta nazioarteko legedia urratzen dituzten instituzio eta enpresekin harremanak etetea eskatuz. Gauzak horrela, Zestoa eta Arbizuko udalek BDZ kanpainaren aldeko jarrera berresten dugu eta bidenabar Euskal Herriko udalei, unibertsitatei, instituzio publiko naiz pribatuei, sindikatu alderdi eta moto guztietako elkarteei, aipatu kanpainarekin bat egin dezatela eskatzen diegu.
Horregatik, Goierriko CAF enpresari dei berezia egiten diogu okupaturiko ekialdeko Jerusalem eta Zisjordaniako legezkanpoko koloniak lotuko dituen tranbia eraikitzeko eskuratu duen kontratua bertan bera utz dezan. Nazioarteko legedia urratzen duen legezkanpoko proiektu honek CAF enpresa apur bat gehiago aberastu dezake, baina zalantzari gabe elkartasun ikuspegi batetik herri bezala pobreago egingo gaitu. Hau da adierazpena, ostiralean Altsasuko ekitaldi hortan irakurriko dana, eta mahai gainean pelimo jartzea da. Boskatu beharko ditzake? Guk ez da abstenitzeko betzako sortatzea. Bai, hori da helburu izpegin egon duen arrazoi. Esan nahi dena lehen nola hau bat ez da bere gaian hemen aipatu bien bukaera gauzak onartu zatian, eta azkenean da adierazpen bat, ekitaldi baten bueltakoa, alkate bezala igual pensatu dutena egokia izan zitekeela hemen mahai gaineratzea, eta boskatu behar ez da hola, igual zuen argudioa mahai gainean. Egi arrazoitik barik, gutxiko zeizu eta abstenitu bai. Hori bai, eskatuko genuke, azkeneko mozikoak baldin bada, egitzia, zure esate kritiko zen zinaten aurreko legaldian, horrez baldin bada, baldin bada, gu, honekin kritiko ez gu beste gauza batzuk behar plenuen jarduerak emaben mozioekin ez ginen berezik kritikoa izan. Etzakit berezik iztegatik, zerbait zehatzeatik esan nahi hori edo. Eske honekin kritikoa, nire egiten bentsat ere. Ez orduan, tan jasota, baina ez nire iratu dira, azkenean ekitaldi batean notutako dago, eta posizioaren eta orduan azkeneko puntua dituko ditzake, bestiak, erreguak, galderak, nahi gaineratu nahi bali da, zuena deitza. Ez dira euskal dugu, maitutzat ematen dut gaurko bilkura, eta gero esan, ez datorren plenoa, urteko azkeneko izangoa, Gabonak goitik horreia, Gabon nahi bueltan izango da, eta orduan nahiz azkeneko ostoguna, berez otazpia epotatu, eta deialdea plantatzen da, deialdea ingo da, baina aurreko ostegunean egitea. Abenduaren 19an egitea. Normalean, Gabon goita hori bizka bada momentu minabila izaten danako. Gero egia da osteguna gaina, 26an zoroperi honan tokatzen dara, eta 19an egingo nuke. Eta gauza fondo, 19ko bilkura horretan, 2008ko aurrekontu orokorrak onartzea izango ditzak helburu. Beste ikera horretan, bilkura amaitu zuen